duintasun kontua zen eta auzokidiren batek goizeroko erritualaren asmoak igarri eta paranoikotzat hartuko zuen beldurra. Bazter utzi gabe hala moduzko segurtasun neurriekin jakinaren gainean jar zezakeela baten bat eta bere burua errudun salatu. Ez zaio inori mintzo ikara horietaz. Alde batetik funtzigabeak zirela sinetsi nahi zuelako eta polizia barne inork ez diolako biderik eman. Alegia ez irudielako gainerakoek kezkatzeko motiborik ikusten zutenik. Eta bera ezen gaia ateratzen ausartu izan, auskalo zer pentsa zezaketelako, baitzegoen larritzeko motibo gehiago zuenik. Eta ez zituen etxekoak alferrik arranguratu nahi. Pilarrek igarriko ziola pentsatu zuen semea estatu batuetara bidaltzeko asmoa aurkeztutakoan, baina susmo txarrik azaldu gabe oso ongi iritzi zion lehen da biziko momentutikan. Baita itxura guztien kontra semeari ere, eta ez zuen honen segurtasun pertsonala argudio bezala erabili beharrik izan. Noski, bazitekeen bere kezka izatea, pentsatu bertsuak pasatzea burutik eta berak bezala isili gordetzea. Ez dira Pilarren pauso hotzak bebarruan entzun direnak, auzokoen neskamearenak eta ikastetxera daramatzan bi umeenak baizik. Berandu zabiltzala eta azkar mugitzeko esan die. Ordulariari begiratu dio abaituak. Bera bai dabilera berandu. Amorratu egiten du Pilarrek bere berandutuekin. Zehatzago esateko, amorrarazten duena da itxoiten ari zaiola jakinagatik, ezin izan dela irten titare baten tamainako pototxotik krema eman gabe.